Kaixo arratsaldeon, ikus-entzule guztiok. Hementxe larun bat arratsaldez zeraindik zuzenean gaituzue, gure pilotalekuan. Binakako txapelketa nagusiko bi partida izango ditugu gaur. Promozio mailakoa lehenbizikoa eta bigarrena berriz lehen mailakoa. Promozio mailan gaur Arruti Intza. Atxaldeon oiana. Atxaldeon, hiera. Bai, Intza Arruti eta Dunixi Alberro elkarrekin, eta bueno, gaur egia da hor aldaketa txiki bat honen dela, berez Alize sagardui da jokatzekoa txapelketa, baina gaur hemen ez zen ez egongo, bere ordezko lanak Arratibelekinen ditu, eta hortxe Arratibeleiko da hainitzekin batea gaurkoan. Bueno, Arruti eta Alberro esan behar aurrekoan lehenengo puntua lortu zutela Tafallan, eta beste bikoteak gaur lehenengo puntuaren bila joango dira. Jada beroketa lanetan ari dira, eta laister izango ditugu partidari ekiteko prest. Arratibel eta Ainize Etxeberriak esan behar da, zeraingo frontoi hau ezaguna dutela, eta puntu positiboa alde hortatik, hoxe izango ez, frontoia ezagutzea. Bai, alaxe da ez, azkenen, hemen iten ditu entrenamentuk, eta egunero, astero behintzat une hurbiltzekin, frontoie behintzat ezagune, eta horrek beti laguntzen do ez, seguro koxkatxarren bat zorratxe gaukela berezie, eta hori ezagutzek beti konfiantza gehiago ematen do. Beroketa lanetan earki jardun die lau pilotarik, ikusten da gogotxu daudela gaurre, igual, aurreneko partiduko tentsio hori galdutare bai, beti, ez, jakintasun hortan nola emango zaion hasiera txapelketari, eta nik uste goengoan, behintzat izerdi pixkoa botata beroketa hortan, egia da gaur hotza hundi egiten dula, hemen geldikoteko hotza nabarie da, beroketa lana ongin beharra zen, eta komeni da osongi berotuta astea lau pilotarik. Hortxe, ja epailea gertu datu zaie eta laizter azteko moduan izango dira. Bai, momentu hori ez, jertxekin berotasun hortan, guen jertxea erantzi behar da, eta kusi ez, ze sentsaziokin zauden, gaur beste berezitasun ere pixkoa pelotatan neonen da ez, oiko pilotak erabiliko die, baina gaur, beltzez pintatuta, pixkoat ikusita pilotaleku etxurie dela askoz hobek ikusten da pilota beltza, eta nik uste, horrek ez diola beste munduko eraginik izanen, baina aldaketatxoa ere izaten da, eta ikusko du gaur pilotaleku ondara zemuz moldatzen dien. Bai, hori da, pilotarik. Pilotaleku gehienak ja, berde edo beltzak izan da pelota txurikin jartea, baina handik ikelditzea batzuk txuriz, eta pelota desberdinak, baina aitzeki gabekuk izango ja. Pilotarik hortxe prestaketan, azkeneko gerrikoak. Jazten. Jazten baino gehien ikuste, gurasoen azken aholku ikaitzen, kanpoan, beti izaten due babes hori gehienetan gurasoen eskutik, eta guaine, horra idiez, azkeneko aholkukoi haituz, eta guain bai lau pilotarik dena prest duela, azkeneko ukitxutan. Eta komenire, muitzea, bestela asko tenbalin badi hor geldik, oztu eta hotzare naharituko delako. Hortxe, guantxe, edatekoak hartuta, botilleroak badizte
beraien tokira, gaur aholkulari berriz askotan ikusten du bezala ez, gurasoak hor aholkulari lan oitan, eta gaurkoan ikusten da, bueno, alaxe izanen diela. Prest, lau pilotarik, eta guantxe, bueno. Aurkezpenera. Gipuzkoako Federazioko epaiekin batea. Hortxe gaurko lau protagonistak, aurkezpeneak esku gora, eta txapak iaz esaten. Duda, txapake, zeinei eman sake hori. Hortxe txapak gorri, intzak emango dio gaurko promozio mailako, txapelketako promozio mailako partidari. Bueno, hoi guainik bai ikusi gabe ginula, aholkulari bezala bi izatea ez, azkenen bi guraso dien ikusten nun baten bate joango zela ez, bueno, erdari edo uste, baina kasu enten biek eseri zaizki hor, biek die intza rutin eta Dunixi Alberron aitek, eta bueno, ikusten denez biek aur aholkulari lanetan, eta kontrara, bueno, hainitze Arratibelen atxere eseri zaie, eta bueno, representazio asko gaur aulkin promozio mailan. Izango ia, bikote gorraia. Pilotak ikusi eta ja... Bueno, bi hainitze ditugu, gaur, alaxe da. Arratibel eta Etxeberria bezala esan marko etxeu. Bai, bestela neguren hasiko gata. Intza, sakerako prest. Hortxe intzan sakia, erantzun Etxeberriak. Tunixek atzera bazartuz, baina erantzun Etxeberriak. Arratibelek atzera. Tunixek moz gelditzua, baina jaso. Aukera Arratibelek, ezkerrez txokuen. Hainitzek Etxeberriak atzera. Aukera intzantzako, moztu, sartu ingoa, ekarri. Hainitzak ez txapara jontzaio, Etxeberriak bat eta huts gorri. Bai, horre ikusi da ez, eta nik aurreko partidun, gustora ikusikun partidu hartan, Lilia eta Iraiden kontrako partidun. Ikusi nun ez, intza sartzen denen abiadura hundi ematen diola pilotari, gorpuzkerare alaxe daukeia ez, bueno, indarra pixkat hartuta, eta abiadura ematen dionen mine egiten do ez, eta guain ikusi da, oso pilotaka da ona zen gerri-gerrin jota, eta hor, gaina etorri zaio. Txokua mozutakoa, jaso Arratibelek, Dunixek atzera. Hortxe, gozatuz Dunixe atzeaka, intza etorri da atzeaka Arratibelek atzera azpitik, karri Dunixek. Arratibelek bizi atzera, bazartuz, ekarri Dunixek. Zabalera naita, bai, bikaina Arratibelen eskutik. Zabaleko bidien jarri du pelotaka da hoi. Eta tanto... Bikaine, zorre intentzio guztikin, Zabale indun jokaldie, prezisio hundikin, eta oso ez usten harrapatu dituen ikuste arerioak. Bai, aurrena moitu ondo pelota eta bukaera bikaina eman dio benetan. Sakea bizi eta ona bazartuz, Dunixek erantzun, bai, iritsi da. Moztu eta Arratibelek eta hor bien artea, atzaka etorri da intza baino, ez zindu ekarri. Eta bai, nik uste besten gandik, intzan gandik esan duen gauza berare, hainitzen gandik esan ditekela, ez? Beste martxa sartzen dio horretik eta oso ongi moitzen du pilota, hainitze Arratibelek, eta ikusi da, ez? Aurreneko bi indition bi tanto hontan, beste bisitasun bat ematen diola. Bai, bi aurrelarik bizik, izango gaur aurrez aurre. Hortxe Zabalea jarri du hor Arratibelek, baina aintzak bueltan indako txokoko dejada hortan. Tantoa
gorri bina izango ditu. Bai, ikusten da, jokatzeko daudela bi aurrelarik, elkarri erasan ikendioa. Atzen, ikusko da ez, Dunixe luze xegoa da, Ainitze Etxeberria pilota gehixio eusten badaki, baina atzetik bik sendo ibiltzen badie, aurren gehiena asmatzen duen aurrelarik, osona hori den. Bai, aukera eskatu dio Dunixe, baina intza sartu da. Eta txokuan dejada intentzio guztikin, bikaine, txapa justu, eta hirugarrena gorri. Bi aurrelarik, bukaera eharrak emanez. Eta hortxe. Bai, nik uste hor errepikapena zait ikustek izanen du, bai, hor boten igual eragin izan dio txiki xamarra igual aukeran, eta gero zongi sartu eskori. Hirugarrenakoa, tantua urdin, eta guantxe, hainizte tanto zuzenean Arratibelen eskutik, hor ertentzaio, baina azpuntuakin jodu Dunixeke, eta bai, egia dena da, ezkerpareta hori jota nola ateatzen den, iarritzen den arte, kosta iten dela ez, eta hor berokoetan da garrantzitsu izaten da sake pare bat ezkerpareta joaz ateatzea ikusteko pixkoate pilotak ze iten duen. Bestela baliteke bagoain bezala ez, mot xamar gelditzea eta ez iarritzea ongi eramateko. Dunixek erantzun ona sake horri, Arratibelek bazartu, erantzun atzeratuz Dunixek, atzera Etxeberriak. Arratibel sartukoa, hortxe moztuta, jaso Dunixek. Ainitzek, Etxeberriak, atzera. Zabaletik bildu, hortxe oso ozta, jaso aintzak, Arratibel ezkerrez. Atzera zabalduz, hor da Dunixek jaso. Beste aukera bat, Arratibelek, hortxe azpitik erain dio, eta aintza sartukoa, atzera. Arrongi. Erki eutsi dio, Dunixek, atzera. Gehitxo arrotu. Hor bai, nik uste horre aurrekoan eskun ongi sartu dula, eta goingoan gehixo emana izan diola pilota horrei ez, baino eskunk pixkakateatuta sogora alde indio. Hortxe Etxeberrian utxeite horrekin, laugarrena gorrientzako, launakoa markagailuan, eta aintzak sakea oso ona, bazartuz ekarri Ainitze Etxeberriak, bazartu berriz hor moztuta, aintzak aukera ezkerrez zabaldu, baita hor, bai. Osona jokaldie, bai. Aurrekoan ikusi genuen, aurreko partidun hor aintzak txokotik hartzen nien, Zabaleako bidien hor ezkerzierakin konfiantza ondi jaukela. Bai, ikuste ongi kontrolatzen duen jokaldie da ez, ezkerzearra horrekin zabaltzea, Ainitze hor nahiko gertu zeuken, baina azken paus hori faltan, tanto ona arrutintzat. 5 eta 4 markagailuan, gorri momentu markagailua aurretik, sakea bazartutakoa, arro ekarri Etxeberriak, aintza sartukoa, moztu, eta hor eutxi berre ematea jondala nik uste Arratibel, bera jontzaio pelota hori. Mot xamar esango nuke ez, jarrita zeon, baina bote txiki indio, eta hor, bai, mot xamar gelditu zaio, eta, tantoa berriz gorrintzat. Hortxe 6 eta 4 aintza sakera, erdira, erantzun Etxeberriak. Karri bazortuako pelota hori Etxeberriak. Aintza, azpiti, luze. Arratibelek, karri, moztu Dunixek. Luze Dunixek bazartuz, Etxeberriak, karri arro.
Intza sartukoa, moztu. Luze, bi atzelarik. Ekarri ezkerrez, ez txapara guntzei horretxe berria, bazartutako pilota hori. Bai, ongi arrimatzen nahi da guain bikote gorri ez, geixio bilatzen dio hainitze Etxeberria ezker hori, eta hor beti lan gehiago egia dago songi atera ditu pilotak eta altura asko manez. Zaila gata ditu hor leno. Baina iruz palausa egidan eman da, beti lanak zailtzen die, eta hor, beste hainitzen lana ez, pixkoat laundu, atera, eta berak dauken bisitasun horrekin aginten makile hartzen saiatu behintzat. Etxeberriak, erantzun ona sake horri, Dunisek. Zabale, Arratibele, gordaintza, bildu. Txosta indi hor, pelota horrek, Arratibeleren pelotaka da horri. Bai. Eta nahi baino gehitxo atazai hor. Bin arten ikuste, azkenen batentzat eta bestentzat ona zen, baino bin erdira joan den hortan azkenen duden ez, bi pilotarik, eta guain atxedena hainitze Arratibelen atxek eskatu do, bi hainitzen zat, pixkoat ez da txarra ez, hor nahiko pareko zizten, tanto bat gora bera, baina guain azkenotan aldiz alde pixkoat indioa markagaiun, ez da alde erabakiorra, baino egia dena da arriskue bai ez, pixkoat partidu hor hausten hasteko, eta hori ekiditeko ongi eskatutako atxeden alde iruditzen zait. Hortxe aholkuk haitzen, bi bikotiek, bikote batek bi aholkularikin. Bai, hori kuriosoa izanen da ez, norbera. Batez, konfiantza kontu askotan ere izaten da ez, zeinek daukuzun konfiantza hori aholkuik aitzeko, ikusten denez biek bere atxekin daukea, eta erne daude horrez, bere alabak iten duenaz, eta lortzen pixkanaka hainbeste atxe beharren ama batzuk ikustea, tartekatzea ez, asko ikusten diatxek esan. Amak ege da, oso gertu duten die, baina normalen botillero lan oitan, gehiotan. Oendik ez dala, salto hori ikusten. Oskotzen ama ikusi izan dugu, hoi bai. Hori da, bai. Aurrekoan behar zan, botillero lanetan. Baina, oandik orokorren, kosta iten da emakumen figura hori gutxi ikusteite, bai. Botillero lanetan ikustea. Hortxe 8:04 emaitza momentuz, gorri eta aintzak sakera. Sake luzea erdi-erdira, erantzun ona Etxeberriak. Bien artea Arruti atzaka berriz, Zabalera dejada, Arratibel hor da, ondo atzera bintzak ezkerrez, erantzun bintzak Zabalean aita, Arratibelek bildu txokuan, Arratibelek moztu, erdi-erdira, jaso bintzak, txapagaina moztu, hortxe dejada Etxeberriak, eta hor bai asmatu du, gustatzen zaio hor aurra jondakon hainitz Etxeberria ere jokaldi ditea, betu, oengontan bikaina, bat engainatu ditu, bikote gorrile pausua atzea erainez, eta tantoa urdin, eta hainitze Arratibel sakera. Bai, bikaina izan da dejada hori, nik uste zuzten harrapatu jola gaina jokaldi horrek, eta oso tantona. Txokuan jokaldia, Dunisek zabaldu nahita, ezkerrez, arro Dunisek atera pelota hori, eta Arratibelek atzera. Bazartu baino ekarri Dunisek, hainitzek, intzak bildu, aukera intzak, bizi, atzera, hainitzek ekarri. Ikusten da, gorrik ez duela etzarriakin nahi. Arratibelekin. Arratibelekin, oso luzea idie, alduen guztitan
pilotarire hori, bueno, pixka geixo, altura geixo emanez, Arratibel pasa nahien, eta badakie, bueno, hori lortzen balin badu aukera gehiago dula intzaberak, tanto bukatzeko. Arratibelek, atzeraka ekarri Dunisek, beste aukera bat Arratibelek, moztu hor txokora bin artea, ekarri Aintzak, hor da berriz Arratibel, atzera. Beste martxa bat, emate jo, harrapatzen nien hor pelotai Arratibelek. Bi aurrelarik, ez? Txispa geixo daukea eta hartzen duenen beste abiadura batek natatzen da pilota hori, eta horren jakitun dien ikuste lau pilotarik. Intza atzeraka launtzea eta bildu bazartuz, eta hor ezin izen du altxe Arratibelek. Hortan nahi di igual aldea, ez? Geixo arrimatzen nahi di eta hor geixo sufritzen nahi da bikote urdine, eta, bueno, oain ongi joan zen defentsalan hortara, baina ez doezkun behar bezala sartu. 9:05, markagailuan Gorri eta Intza Arruti sakera. Sakea, azpi-azpitik, motxien, ekarri Etxeberriak, Dunisek atzera. Arratibelek bildu eta bazartu. Beste aukera bat, Arratibelek, moztu binartea, hortxe, Dunisek ekarri. Atzerago, bazart, zabalduz. Berriz Arratibel, jokaldia baino erdi-erdira. Aintza, txokuan, moztuta, ez zin izen du hor, asko bazartu zaio. Gero nik uste Gorrik baduela beste zaugarri bat dela sendoak diela, ez? Sendotasuna handia erakusten duela, atzetik Dunisek oso gutxitan utxe egiten do pilota, denak eramaten ditu, ezkerrakin oso ongi ateratzen do pilota, eta horrek asko balio do, ez? Aurreko partidun beraienan ikusi ginun, ez? Utxe egite gutxi pilatuta erdialdetik aurrea oso sendoa ituziela, eta bueno, sendotasun hori promozio maila baten nik uste saritzen dela, eta aldea momentu hortan hor ikusten dela igual, ez? Urdinek intermitente xeo, sartu irtenen dabiltzela, eta Gorrik aldiz sendo. Arratibel, aukeran, zabalera, luze, Intzak, bildu eta bazartu, ekarri Etxeberriak, atzera Arrutik, ekarri Etxeberriak, Dunisek hartukoa, zabalera jokaldia, asmatu hor zulua ikusi du, eta bota eta oso ondo asmatu du Dunisek Alberrok, eta 11garrena bikote Gorri jentzat. Nagusi momentu honetan, ez? Beraien oso ginez, bere tokin, biek oso ongi zautzen diere elkarrekin, asko jokatzen duelako, eta bueno, momentuz oso ongi pilotan. Sakea erantzun Etxeberriak, Dunisek atzera. Guain Etxeberriak bazartu, ekarri Dunisek, aukera Arratibelek, zabaldu, Arrutik bildu. Atzera Arrutik. Ekarri Etxeberriak, aukera, atzera Dunisek. Bazartu Dunisek, ekarri Etxeberriak. Txokuen, ekarri Etxeberriak. Beste mozketa bat, ekarri Etxeberriak. Arrutik bipareta eta hor nagusi eta oso ongi moitzen, ez? Guain hainitzek merituz pilotasko eraman ditu hor txokoan, zaieke atera ditunak, baina gero aurren gelditzen zaio pilota eta Arruti oso ongi da. Zuluen ontzen ondo ikusi du gaina Arratibel hor txokoan sartuta zean hainitzek launtzeko asmotan, baina Intzak biparetakoa eta zabaleen zeon utxune hoi. Earki aprobetxau du. 12:05, markagailuan, sakea bazartuta ekarri Anitzek, Intza sartuko berze atzera. Bazartuz, eta asko bazartzen nahi dira, bikote Gorrille, bileke, Ezkerpareta itxatxie da makie pilota, Asko haide bazartzen, lan asko haide daiten horrezkerakin Ainitze Etxeberria. Luze, oain gontan, eskubikin erantzuteko mon.
beste pelotakada bat, bazartuta Karri Etxeberriak, aukera Arrutik, moztu, Arratibelek Karri, Zabalera jokaldiat, eta ez dakit. Zakiz eman du, pailiek txapa ikutu dula irutu zaio, urdin eman du, beraz. Oso dudekoa izan da egia esan, hor txapan ertza baliteke jo izana goitik, eta bai, oso ongindako jokaldie, baino, ez da ozta txapara alde indiona, epaien esan eta mintzat. Eta guztua hartuko zuen erabaki hoi, bikote urdinak aspaldin tanto egin behar zuen, eta bueno, sakeai etekina, atatzion, Arratibelek, jokaldile, hor Alberrok, Dunisek, ezkerrez zabaldu du, dejada Arratibelek adizion Dunixe eta zabaldu da. Ba, ez daude barkatzeko, ez? Hor aukera duenen oso ongi bukatzen du ebike, aurretik Dunisek Zabale egin duen jokaldi bat badauke, eta goen ezkertzear horrekin bikain, ez? Eta, bueno, nik uste binaldetik momentuz arrakalai gabeko partidu jokatzen nahi diela. Hortxe ba, 13-6 momentuz, bikote gorreia aurretik, eta beste behin haintzen momentu hontan, bikote gorreia atzerak etorreta Arrutik zabaldu, Arratibelek bildu, atzera Dunisek. Ezkerrez, Karri Etxeberriak, intza sartukoa, moztu txokuan etxosta erainez, Karri Arratibelek, dejada txokuen, bipareta ertitzaio, Karri Arratibelek, zabaldu, Arratibel hor da, bildu. Ezkerrez Dunixe, txapa gainean, atzera Arratibelek, Dunisek ezkerrez, Karri, aukera Arratibelek, atzera. Bi atzelarik edia, ezkerrez sartu da, ezkerre Etxeberria, baztarten zai Arratibelek launtza etorre atzea eta atzera, baztartuz Dunisek. Atera ez Zabalegi. Bai, hau hainitzen meritue, defentsan Arratibel oso ongi bili da horra aurrekalde hortan. Lan asko inberri izan do, asko behartu due, eta oso defentsa lan onain da, tantoa ateatza lortu du azkenen. Ba, ikuste ez, ikusi du launtza eta berraukela, eta guain gontan atera da moitu hazi du mazela pelota. Azkanean tantoa behientzako, eta sakea luze, azpezpitik, ezkerra sartukoa, zabaldu, Arruti hor da, Karri eta atzera zabalduta nahi eta Arratibelek, Dunisek, ondo erantzun, Etxeberriak, eta Arruti aukera berriz, atzera bizi, Karri Etxeberriak. Arruti, ezkerrez, txokua nahi eta Etxeberri hor da, Karri atzera, oso atzera, Karri Arratibelek. Aukera Arrutik, Arratibel, Karri pelotaka da zaile eta gazkenean tanto urdin, tanto bizile asko moitu die. Lau pelotarik atzea aurrea eta azkenean Arratibelek hor defentsan eindako lanetik, intzai gaina etorra zaio pelotaka da hoi, azkar zetorren, eta tantoa urdin 8garrena due bikote urdinek, sakea Arratibelek, Karri Dunisek ezkerrez, Arratibelek txapainei bera juntzaio hor zabaltzen hasi dan pelotaka da hortan, korri berrize. Bai, aukera ona zeukenez, azkenen hor badaki jokaldi hori reiken, baino isep jarrik kortasun pixkoa falta ez? Ez, arriskatzen nahi da pixkat horrez, nahi du, tantua lortzie, atzetik goazte, eta erasuan galdutako pilotaka azkenean. Sakea, luze, erdira, baina etorre zaio hor hainitze Etxeberriai. Bai, hor arrisko dauke azkenen altura hundikin atea gabe eta hankata pixkoat ateaz, gehiago ateatzen da pilota, eta hor gorputze etortzen da, ez? Eta hori pasa zaio goingoan hainitzeri, tarte gehixi utzi beharra zeola pilota hori eramateko, eta oso gainea etorri zaio amaieran. 15 eta 8 gorri, eta intza
Hasiko da sakea. Sake erdi-erdira, Initzek erantzun. Dunixek. Initzek atzerago. Bi atzelari. Zein baino zein. Azpitik, Arratibilek erantzungo dio, atzea. Gaina sartu zaio, bikain erantzun. Arratibil Zabalea jokalditea honda horre. Bai, Zabalen lortu duna bikain izan da, baina hoxe tanto onak utxegite batzukin pilatzen nahi da, eta hor txenik uste demarkagaiun da onaldea, Zainitz Etxeberria batzetik txukune uste nahi da. Kartzen eta ezkerrekin lan asko behartuta daukea hor lan asko itea, baina Arratibel dabile hor duda gehiokin badaki berak mine ikendula sartzen denen, baina erasoan, asmatuz eta beste batzutan makaleinez eta gorrik kontrara esan duna, Beraiena oso ongiten, oso sendo, besten utxeite oso gutxi. Besten utxeiteekin batzutan tantoa lortzen duenez, urduritu gabe, eta beraiena behintzat ongiten da ikusi da, bi partiduotan, bikote oso sendoa osatzen duela, eta bikote honei gorrir irazi nahi dionak, gauzek ongi marko ditula. Lanak ondo inberreko. Bai. Hortxe eten aldi jaskatu du berriz bikote urdinek, eta ahalku jasotzen lau pilotariak. 16-8 alde desentia momentu hontan. Bai, estilo ze igual desberdinek, Arratibel aurren, harrapatu ala bukatzen saiatzen, pixkoat estuzio pilota hori, eta arrutik geixio kontrolatzen du, noizin jokaldi hori, eta noiz defenditu, eta noiz ez, heldutasun geixiokin aiko balitz bezala pilotan. Hobekio aukeratuz, momentu ninbardun hori. Bai, arrisku gutxillo hartuta ari da, eta geho berdanean jokaldiek einez, baina presio geixokin ikuste dugu Arratibel. Bai, eta ikusten dena dare hori, atzen Dunixek ematen dion sendotasun hori baliatuz badaki beti ongi jarrita don pilotari dela, atzetik oso ongi kubritzen duna, eta orduan, lasaitasun geixokin jokatzeko aukerare ematen di horrek intzari. Hortxe markagailuan 16-8 Intza sakea erdira, erantzun Etxeberriak bazartuz, ekarri Dunixek, atzera Arratibelek. Atzeka pilotaka da oso ona, ezkerrez erantzun Etxeberriak, Intza sartukoa, atzera azpitik bizi, ekarri Etxeberriak, Intza sartuko berriz, azpitik tira baina erantzun ona Etxeberriak. Dunixek Zabalea, hor berrize. Ez usten harrapadu Arratibele, zun uste. Nondik Baina atzelari on batek dauzken doaioiek ikusten zaizke pixkanak Dunixeri, igual golpez, ez da beste batzuk bezain golpe dune, momentuz behintzat hainbesteko indarrik ez ematen pilotari, baina pilotari dela esaten den hori bai, ezkerrez osongi, jokaldi ikusteko bista ona, eta gero horre, nahazteko ere bai, ez da beti pilota zuzen jotzen, batzutan jokaldik iteare hausartzen da, zulo ikusten balin bado, eta hori pilotari izate hori ekarriten da, eta nik uste Dunixen kasun badaukela, ez? Hor bai Arratibelek aurrena bazartuta Dunixek ezkerrez erantzunarren aurrean geldu zaio, eskubikiz hor zabalduz nahita oso luze jarri du, eta Intzak atzeka ekarrita, ezin izan du pilota hori ekarri Intzak. Esan duna abiadurakin ibiltzen duen bakoitzen, Intzak eta hainitza Arratibelek berak mina egiten duela, ez? Sakea erdi-erdira, Dunixek erantzun ona bazartuz, ekarri Etxeberriak, Intzak erdi-erdira,
atzera Dunixek eta erantzun Etxeberriak. Pelota zaila ekarri gor Etxeberriak, jintzu sartukoa, Azpeizpitik, Erretibelek ekarri, hortxe mozuta intzak, ekarri Etxeberriak, beste aukera bat intzantzako, luze, Etxeberriak, ekarri, beste pelotaka bazartutakoa, Ziongi bazartzen duen horre, pelota oso ondo aprobetxauta, hor bai intzak, moztu eta txosta erainez, ez du... Baina hori ez, aurretik Dunixen pelotaka da ez da batez zuzena ez, horre ezkerparetan bikain sartzen du eta horrek asko balio du, horre asko behartzen nahi diainitze eta hori bikain ekartzen nahi dela pilota horik ezkerrez, ateratzen nahi da, baina gero aurrek aurrelariri aukera sortzen dio ez, rematen mineiteko eta intza hori ongi baliatzen nahi da. Oso ondo pelotakadak xamezela, Dunixek bazartu ondo eta aukera sortu. Xake oaingo hau, intzak xake oso ona, hor erabat hilda geldiutza jo ezkerparetan, eta naiz eta hor hileia jaudan ezin izen da txapagainen jarri, eta 19. bikote gorriantzako zuzenekoa xake batekin. Bai, sakea gehiago aprobetxatzen da intzabera ez, ezkerparetan gehiago sartuz eta min gehiago iten, oain ikusten duen bezala, oso sake ona berriz eta hainitza Erretibelek aukera eukidunen, ez doin beste asmatu ezkerpareta hortan sartzen, eta sake ez goain bezala, intzak lortun bezala bizpairu sake segidan nintek ere, amaz, haundi ematen dio bikotei. Hortxe beste sake batekin, bi sake azken bi tanto hauetan, eta beste sake txar bat hainitzentzako, ekarri oaingo hau aukera intzak, atzera bizi Erratibel etorrikoa bildu Dunixek aso, dejada oso arro Etxeberriak, ordu berrize atzera Dunixek atzera zabalduz Erratibel hemen da, bildu eta bazartu Dunixek arro erantzun atzera Erratibelek. Erratibelek moztu binartea, karri intzak. Hainitze Etxeberriak, atzera. Bi atzelariek haidie. Dunixe sartukoa, atzera pelotaka da ona. Berri zebida, non sartu duen. Kintzak aukera, moztuta ekarri Etxeberriak. Ezkerra sartuko Dunixe, barruan alda ez, epaileak aizku altxadu. Tanto aurdin, baino mendien euki ditue hor momentu askotan. Bai, batez ezkerpareta hortan ez, Dunixen pilotaka da oso ona da, hor ezkerparetan hilda uzten do atzelarintzen lan handik. Eta hori hainitze denak edo gehienak atatzen nahi dela, oso lan politiken nahi da ezker horrekin. Eta goengoan, erasora pasana izan du Dunixe berriz, eta ozta aldein dio pilotak. Baina saketik hor, baztertu pixkat indo, baina saketik aprobetxatu beharko luke Erratibel berak geixio ez, mineiten azteko. Dunixek txapagain ez, hor utxaitea bantxe gindu. Bai, gutxitan ikusiko du Dunixei ez, hor... Jaisten hasiotean iruditu zait. Utxaiten. Aldeinen dior. Pitanto jarraian oain, bikote urdinek, eta 11. egin da. Erratibel sakea arro, baina eskubiz erantzuteko Dunixek, berriz Erratibel sartukoa, atzera. Hainitze Etxeberriak, gainet horrezaio baino erantzun. Pelotaka da Dunixek atzera eta erantzun hainitze Etxeberriak. Baztartu haure Dunixek eta hor beste... Bai, hori berriz esan dena, bikaine.
Nik alden nagusi hortxe esango nuke, ez? Asko baztertzen bikote gorrie, pilota oso zaigi hartzen. Eta Urdinek berriz defentsan, eta gero aukera duenen ez du asmatzen ez, pilota hortxe jartzen ez, gehien sufritzen dena azkenen ezkerpareta hortan da abiadurakin, eta hori gutxiotan iten haitu die, eta nik uste aldea gaurkoan hortxe da hola. Intzan, azken sakea Etxeberriak erantzun, aukera intzak, moztu, erantzun anitzek, beste aukera bat intzantzako, Zabalera jokaldia, Paileak esku altxa du, bai. Eta tantoa Urdin. Baditu hor Zabalen bizpairu hor ozta aldein dioanak, eta denatan Epaiek oso azkar altxatu du eskue, mendik zaila da guretzat jarritzen. Baina Epaile parin daugaut, ez da ikusi garrastu. Bai, zaila da gurekin jarritzen guretzat, baina bueno. Paiek bintzat oso azkar ikusten du, edo bintzat altxa bai. Argi bintzat. Argi bai. Sake ona, baina erantzun beste hainbestekoa, Etxeberriai gaina etorra zaio, aukera intzak ez du aprobetxatu. Dunixek, atzera beste pelotaka da, ehar bat, Etxeberriak ekarri, bai. Intzak, atzera bizi azpitik hor sotaman saiau da Arratibel laguntzeko, baino ez du eskun sartu. Tantoa Gorri eta partidua 22 irabazi du bikote Gorriek, bigarren puntua behintzako Arruti eta Alberrontzako, eta esan behar, partidu oso ona egin da bikote Gorrientzako gaurko puntu hau. Bai, nik uste baietz, ez? Aurreko partidun sufritza tokatu zitzaian, buelta handia ematea lortu zuen, eta gaur nik berriz esango nuke hasieratik biek oso zentratuta eta berea oso onginez, ez? Dunixe atzen oso seguro pilota asko baztertuz, harrigarria da zenba pilota sartu ditu hor ezkerparetan, lan bikaineinez, eta intza berriz, pilota ongi aukeratuz, ez? Defenditu behar denen defenditu, eta erasoan nahi behar denen, erasoan ibiliz, ez? Orduan, nik uste bikote bezala oso bikote hona egiten duela. Alkarrez hautzea ikustea. Bai, konfiantzare badue, eta bikote, bi partidu ikusi dazkiu, baina hor goien ongo den itxure dauken bikotea da, ez? Eta, gaur bi hainitzek ez, Arratibel eta Etxeberriak, zer esan, defentsan gehiago jokatzea egokitu zaioala, saiatu diela, lan zaiek eukiditula hemen hainitze Etxeberriak atzetik, pilota askore atea beharra izan dudula eta lortu dula ateatzea, eta hainitze Arratibelek hortxe intermitentexio ez, aurren aukera eukidonen batzutan bikain asmatuz eta abiadura hundizibiliz pilota, eta beste batzutan bukatu nahi hortan suerte gutxixiokin, ez? Eta, nik uste merezitako garaipena gaurkoan bikote Gorrintzat, merezitako puntue, eta, ja, txapelketa hontan, bitik bi Gorrintzat, eta hoxe, sailkapen buru momentu hontan. Hoixo, esan da bezala, bikote Gorrientzako gaurko partido eta puntua, eta bikote Urdinek berriz, bigarren partidoa eta ezin izan due momentuz puntuik lortu. Eta, gaurko lehenengo promozio mailako partido bukatuta, lehenengo mailakoai enberko jaukaso, lau pilotarik beroketa lantxuak egiten hasita daude, baina jarraitu berko gue diken kantxa salto egin da beroketa lanak hobeto egiten, lehenengo mailan gaur izango dituen protagonistak Gorriz, Aranburu eta Mendiburu izango diteu, aurrekoen hortxe eukizuen puntu azkenen izin zintzuen lortu, eta bikote Urdinek berriz, Mujika eta Lurruiz de la Ramande izango diteu, lehenengo puntuei lortu zuen aurrekoen, eta bigarren hanbila ateako ia gaur. Ala da ez, politxe partidu ikusteko, egia da maite eta olatz kantxan daudenen, denantzat berrik dien horreia oka guztik ez, elkarren kontrakoak bintzat. Eta politxe izanen da ikusita ez, lehenkoan Nataletan ere partidu politxe intzuen, 22-21 bat galdu zuen, baina beraien lana oso ongin da. Eta olatz eta maite, aurreko partidun ikusi ginu zen ja elkar hobeki hartuta, maite ere aurreko jokortan hobekixio jarrita.
eta, bueno, polite egongo da gaur ikusteko partidue. Bueno, bereko eta lanetan utziko ditugu handiken lehenengo mailako protagonista hauek, eta gu laizter izango gea bueltan berrize. Hoi da, Oantxe arte. denbo pixkoa beharko du eta otzonekin.
hemen txegara berriz ere zuzenean zuekin. Bigarrengo partidako protagonistak berotuta ditugu. Ja da, kamisetak erantzten nahi die. Bikote gorria Natale Aranburu eta Ane Mendiburu lehen esan bezala, eta bikote urdina Maite Mujika eta Olatz Ruiz de Larramendi izango die. Eta hortxe sakek erantzunak inez oandiken Ane kantxan. Eta hortxe. Bai, berdin ez, promozio mailan aipatu duna esan beharra dago, hotza hundi egiten dula eta ongi berotu behar dela, ez? Ez da geldik eoteko temperature. Kosta itea, izerde jatatza bai, kosta egiten da, Eta komen izatea. Hoi, kosta harren. Eta partidun aurreneko tantua, tanto luze bat izatea bestia, ondo etortzea olakotako. Bai, pixka pilotaka da luze batzuk jotzea, ez? Azkenen, tanto azkarrak beharren bueno, pixkat partidun sartu pilotaka da luze xeoak jota. Eta ikusiko du, ez? Nola moldatzen dien lau pilotarik. Dartxu, latz beroketan. Latz, bai, sasoiko. Bai, eta bikote honek funtzionatzeko horire behar do, ez? Azkenen olatzek horratzetik zulo asko irikitzen do, pilotari asko ematen dio, eta gero horrek errazten do, ez? Aurren Maitek aukerako pilota izatea. Eta, bueno, ikusi ginen batez azkeneko partidunez, osongi luzatu zula pilota, eta gero, hobeki ibilizela Maite bera. Hortxe, gaurko lau pilotariak aurkezpenera. Eskua gora eta txapa gora. Iaz esatean, txapau. Gorri, aurreko partiduen bezalaxe. Bai, txapa gorri bitan, bi partidutan. Eta Natalek emango dio partiduari hasiera. Gio, esan behar da, esan deuna leheno Olatzek pilotak adara luze asko jozitu azkenengo partidun, behien partidun, eta kontran berri zanek asko baztartzen pelotari da baita, eta hor asmatu izkeo aukera hoik murriztiko izkela. Sakea Natalek erantzun Jairez Maitek, txapa gainean Natalek, eta Maitek ziritzen du hor, ekarri. Tanto azkarra. Bai, raro xamarra ez, hor Natalek nik ustere pixkoat dejada edo jetxi bai, baina olare etzula nahi, gero ez dakiz efektuin izan duen horra hurren. Nahi, baina goixo eta gaina bultaka. Bai, esan bai, ez esango nuke Maiteren eiko gertu zeolako, eta alare ez eskun sartu ez, ordu nik uste horritzulika torri izan dela pilotari. Bigarren sakea Natalek, atzera, erdi-erdira erantzun, ona. Anek, arro. Azpitik emandako pelotak da, erantzun, ona, Anek, eta luze, Olatzek. Maitea, atzerga etorreta atzera honek. Bazartu Anei, zabaldu, eta hor da Maite, zabaleti zabale jokaldeia, ekarri Anek. Bipar eta Olatzek, hor da Natalez, zin izan du ekarri? Bai, horrekoan berdintxue pasazaio Maitei ez, horre onda ustez ongi jarri eta eskunez sartze hori ez.
ongi moitu du pilota, lau pilotarik, batzuk erasoan bestek defentsan. Eta azkeneko hortan, bai, kondun hartu behar dare, hor Maitek aurren toki geixio behar izaten dula, ez? Eta uste Natalek ere bizkoa momentu baten pelotan egaldi hori galdu indula. Bai, toki utzi eta hor joatearen, eta hor bai ikusi didunen, berandu xamar edo, galdu du nortan segundu horire behar izaten data, eramateko. Hortxe Maiten aurreneko sakea, arro eta atzera, motxan txingeldiu zeio, baina ondo moldau da, aukera, Olatzek, atzera. Naiz konturatu pilota latu ote duen. Jondi epaileana, ez dakit azkenean zein duen, egia esan. Nik esango nuke baietzez, hau izixego igual, guain batez zen Natale defentsa lanea etorri den hortan, atzakatea da, anentzatu behar zen, baina asko tiatu du pilota horrek. Airez, bolea oso ona Maitek, baita, emanen dio eta tantoa urdin. 2-1. Oso sake ona. Olatz, ondo luzatzen. Luze. Arro, bai. Oso goien da berti pelota. Bi aurrelai utzi nahi ez da. Luze, boleaz. Natalek zabalduta Maitek karri. Atzera bizi. Olatz hor da, ezkerrez ekarri. Natale sartukoa. Zabalea. Maitek atzera. Hanek, arro, atzera. Hanek, goiti bekir pelota, Maiten aire hoi kendu nahien. Ezkerre sartukoa, zabaldu Maite hor da. Atzera bildu. Maite sartukoa berriz, atzera. Tanto Luzia, onduterko zaile behotzeko. Bai, pilotak da asko, atzetik aurra ere bai korrik ainez, asko emanez pilotari. Maite zabalera, Natale hor da, bilduz. Ekarri Olatzek. Natale atzera. Zabaldu Hanek, bildu Maitek. Dejada txokuan Hanek. Atzera Maitek, boleaz. Hanek ezin egiten du horrela eskomotorra egin, atzmotorrekin jodu. Uste baino goratxo. Bai, hor beldurra zeuken ikustez, hor dejadan ez behartu eta ustezun igual kontra dejada botako ziola, ez? Dejada hori eta hor buruz gain pasatu dio. Ia pilota, bolea ona daukeanek, baino nahiko behar egora bortxatun eman dio bai. Hortxe ba, hirugarrena, bikote urdinek. Sakea erantzun Hanek, Maitek zabaleati zabalea, Natalek hor, ez dakit esku ez ondo sartu, botie. Biskat ezin jarriz nik uste jotez, pilotak egaldie igual berezi xamarra badauke ez, harin xamarra da, hor bote arro xamarra, eta jarri behar da pilota hortara ez, pilota errexai hartzeko Hane eta Natalek atatzen zuen bote naturalagoa zuen, denbora gehiago ematen zuen pilota da, azkarragoa da, eta eskun ongi sartzea eskatzen duen pilota da. Sakea, luze, erdira, Hanek motxan txingeldu zaio, erantzun arro, aukera Olatzek, atzera. Hanek, bikain bildu, pila artea, karri Olatzek, aukera Hanek. Moztu txosta erainez, ekarri Maitek. Natalek aukera zabaldu, gaitxo. Asko atatzei hor. Eskun ondo sartu baino ni ustez. Kateo xamarro. Bai, baina esaten dunan gatik ez. Nik uste harinegoa dela, arroxegoa eta indarra hundikin bai, baina kontrolatu behar den pelota da. Naiz eta
indarra hundikin eman harine da, eta hor ikusi da ez Natalek oidun modun jokaldie indo, baino ikaragarri atera zaio hor Zabaleko arrastoan da, ez erosonan ikuste Natale bera da biela pilota honekin. Pilotaka da gutxiene behar ditu, eta ezin jarriz dabil. Aire sartuko Maite hor, txapara juntza jo. Erasoa pasan nahi zen du. Bai, segidan saskira dizte ez, nik uste ez daudela gustora pilota honekin egia harritzen da bat ezelen Natalez, eta oen konduzibili beharko du ez aldaketan, ze azkenen oso harine eta botearroa zen eta guain azpitik ibiliko da pilota, eta hasieran behintzat kosta egiten da ez aldaketara jartzea, motelago ibiliko delako pilota hau, segurenik. 2:05 markagailuan, Natale sakera. Sakea luze, erantzun sotamano zain Maitek, Natale berrize, atzea, hola txartukoa. Hanek eskatuta bazartu intzaio, dejada baino arro, Maitek atzera, emazpitik eman azetorren, karrianek. Olatzek, du hor moztu txokora, karri Hanek, Kinu eta atzera Olatzek. Kinu ona, ondo aprobetxauta Olatzek. Maite sartukoa, atzera bazartuz. Kinu, baino atzera dejada. Dejada Hanek, Maite hor da, bipareta, Natale hor da, bildu. Maitek atzera. Zabalea luze Hanek, Olatzek atzera ho. Txosta baino, karri Hanek. Eskerren sartu intzai hor pelotaka da hortan Olatzi, uste baino geixo. Eskuz azkene momentun aldau berra eukidu. Bai, nik uste horre ongi ez, lau pilotarik eta defentsalanen momentu baten bikote gorrie. Olatz oso ongi ikusi dutelako pilota moitzen ez bakarrik horratzea, baizik eta hor biparetan edo pixkoa pilota etxiz, oso ongi bili delako moitzen, defentsa osona berrize gorrik, eta gero azkeneko pilotaka da anena osona ezkerparetan sartuz. 3:05 markagailuan, Nataleren sakea, sake erantzuna Airez Maitek, Zabalian utzi baina hor da Olatz, zabaldu, Hanek bildu, pelota zaile jarri zailo, Maitek atzea, asko moitzen nahi da bikote urdine, bikote gorreile moitu azten nahi da, baina defentsan ondo gorrilege, atzera Hanek. Txokotik, erantzun bipareta Natalek, Maite hor da, Zabaleti Zabaldea atzera, bildu Hanek, Aire sartukoa Maite, hor da Natale, zabaldu, txokora Maitek moztu, eskatuta hemen atzetik, bildu Olatzek, ezkerra Zabalea Hanek, Zabalegi. Bai, pena izan da hori barrunez izatea ez, tikitaka bizi-bizin zebilkien lau pilotarik pelota, ongi pilotan, erasoan, defensan, denetik ikusi du ez. Hor gero Maitek biztakin ez, Zabalea defenditza joan den baten, eramatea bakarrik ez, Zabaletik Zabaleare luzeio eta behartu ditu arerioak. Eta, nik urdinek ongi ikuste jot ongi jarrita ez, kantxan, eta ikusiko pelota honekin ez, berriz ze gertatzen den, leheno, Natale ez eroso xamar ikusi dulako hasieran. Maiteren sakea, erantzun Hanek eskubiz, Kinu baino atzea utzi du, Olatzek atzera, Maite Airez, ezkerrez, erdiari da, Natalei hor bote txarren dio, txapainen jarri du eta atzera Maitek, boleaz Hanek, gaineak autorra zaio Maitek, karri. Aukera Hanek, moztu binartea, Olatz hor da, ekarri, Natale, zabaldu, hor da Maite, ekarri, ala nola. Natalek atzea zabalduz, boleaz Maitek erantzun, txokora Hanek dejada, eta hor bai azkenien sartu du, ezin izen hor
jaso, maite pelotaka da hoi, asko moitu du, Bai, ikusten da pelota honekin kontrolatzea gehiago kostatzen dela, ez? Bote ere arraroxagoak itxaizkioa hor pres dauden hortan, eta ongi tokatzen zaio nahi, hoxe, ezin jarriz, eta euki ditu hor zaitasun batzuk, eta azkenekoan, hanek ongi bilatu do maite behartzea hor, txokoan. Hortxe lau eta seiko markagailoa, Natale sakera, erantzun airez maitek, atzera Natalek, sartu intzaio hor paretan. Bai, ongi sartuta berriz bi badauzke hor, bai. Natalen eskutik. Eta zulotxoa irikitzea lortu du hasieran bikote urdinek, baino badatoz hor atzetik xirixarra 5 eta 6 momentuz. Sakera Natale. Sakea hon, eskubiz erantzuteko hon. Hanek, atzera. Bejada Harroanek, erantzun ona maitek atzera zabalduz. Natalek bildu, airez maitek berrize, hane hor da, dejada txokuen, hor da olatz, beste dejada bat, eta hor bai, harrapatu ditu. Ez uste, nuri guzti harrapatu ditula. Atzeraka etorri dia atzera botako tetzun, hane atzera abitu da zuen, Natale oso urruti. Bai, etzun espero ez, gutxitan igual olatzor aurren aiatuta dejada iken, beti, golpeko pilotari izan daba atzea bota, edo bipareta berare askotan iken do. Etzun uste Natalek txokoan dejada hori ingozunik, eta hor bikain harrapatu ditu olatzek. Sakera maite, erantzun honek, bazartuz, hane olatzek ikarri. Moztu, jetxiz, eta horranek. Oso ongi. Haneri pelota unik uste gustatu iten zaiola. Eskun ongi sartzen do, bisire biltzen do, Natale da pixkat, eskun nahi ongi sartzen etze bilena, baina hanek nik uste goengoan eskatu diola pelota honekin seitzeko. Bai. Gozatu ikusten da hanek, ongi sartzen dula, zegoen oso bizibilido. Eta bai, eskatu dio Natalei alba da, pilota honekin seitzeko. Hortxe 6 eta 7, gorriak atzatik momentun, baina sakea. Txapaina oztozta, hanek eskatu, zabalea, airez, maitek, hanek, zabalea naita berze, hor da, maite, bildu, hanek, atzera. Olatzek eskalta, atzera. Etxi olatze, binartea, ekarri Natalek. Txapa gaineko oso ona maitek eta hortzan hane, baina ezin izin du, gainean jarri eskunetzaio sartu ondo. Azkar. Bizi, mandi hor. Bai, oso ongi eta hor asko erortzen da pilota ez, anei jarrita zeo, baina azken gerri golpe hori faltan gelditu da. Eta nahi gaur behintzat momentu zolatz gustatzen nahi zait pilota moitzen nahi den modungatik, ez? Zuzen eman beharren pilota guztiri hor da bilki, batzutan hankata, bestetan luze, zabalen, eta horrek asko behartzen do arerioa, eta gero maiterire aukera sortu gain gertatu den bezala. Batzutan airez sartzen horrekin azkarrek, ez dortzizizke peloteka da, pikoteka horre jaire, baina gar boleaz oso ondoi da, maite. Utzi maitek eta olatzek, atzera azpitik emanda dator, ekarrianek, maitek atzera zabalduz, ibili azten nahi da, bikote gorrile, hane batik bat, bazartu induanek, ekarri olatzek, hanek, txokoan dejada, hor da maite, jaso. Natale sartukoa, zabaldu, hor da maite, jaso.
Beste aukera Natalek, zabaldu naita, boleaz, horra erasoa jonda, bukatzea Maite. Bai, nik uste gaina zabale igual, ez? Bai. Oiko bolea txokora indarrez beharren, pixkat zabalea naizula, edo erdi hanketa hor bintzat. Txokun harrapotozaken Natale. Eta, txapapea botadu Maitek. Pelotaka da hoi, eta bueno, atzetik zi, baina pixkanan batozte, bikote gorri hau. Natale, sakera. Bolea zerantzun Maitek, bazartu, ekarri Natalek, Maitek, atzera. Atzera bazartuz, asko atazaio, erantzun. Dejada, hor da Natale, oso ona, arro, bolea, zabaldu, ekarri Maitek, Anek, atzera. Bazartuta ekarria Olazek. Beste peloteko da bazartuta, Anek, ekarri Olazek. Natalek dojada txokuen ordalatz, beste dejada bat, bi pareta Natalek, eta hor pausua indazeuken txoko aldea Maitek atzeraka karrita. Eta, zabalien indako... Oso tanto politi ikusi du, ez? Bi pareta horrekin, bai. Erasoan eta defentsan bike laueke oso ongi hor ikusi da saketik eta Maite bolean sartzen denen ze alde egiten dunez, sake oso txarrazi joan da boleakin berriz erasora pasatu da. Bai, eta hor Natalek igual beste sake mota bat pentsatu beharreko do. Bea, teatze batzeka askotan da. Bai, eta erasorako aukera uzten dio baina. Baina oso arro bai. Sako arro bai, oengo hau erantzun Olatzek. Bazartu, ez? Eskubiz, atzera Natalek. Pelotaka da, herra atzeratu aukera Maitentzako. Atzera honeke, Anek. Jaitsita luze Olatzek. Azpitik Maitek eman dio, bai eman da zifon, hor jarrita zeola amatetzun baino. Horrei beidea initzen ez, urdinek behintzat argi duela, edo ikusi duela gerri parte hortan indarren ebilita mina hundi egiten dela pelota honekin ez, bestela bote arroa da, denbora ematen do, baino hankata jokatzen denen oso abiadura hundin ateatzen da. Eta horra izai emina egiten. Eta horra idie, bai, asmatzen. Eta bikote urdine, ezin behar da, elkar aurreneko partidu hortan ikusi genuen pixkatu da geixokin. Maite ere aurriak jarrita azkenien zein pelota eman zein utzi, baina azkenengo partidutan. Geota hobeto ulertzen nahi diela ikustea, eta gaur kontan oso ondo hartuz, elkarrekin. Bai, eta saketik oso ongi sakatzen Maite ez, eta horrek mina hundi egiten, hor naiz eta sakez errestoan ongi ibili asko baztertzen pilota. Maite sartukoa, zabaldu, atzeak akarriz Natale, Maitek moztu, ekarrianek, Olat sartukoa, luze. Pelotaka da, eharra, asko atatzen nahi da, baztartik. Ekarri, pelota zaile, Anek, atzera Natalek, boleaz, Maitek, zabaldu Natalek, hor da Maitea ekarri. Dejada Anek, txapara Gonzaio. Bai, ongi botatako dejada zen, gaur horrai da saiatzen ez, jakinda igual Maite atzelari dela, horre uki dezakela igual zailtasun gehixio defensa lan aiteko, baino Maite ere ongi dabile eta hor ongi iristen, eta bai, bikote urdine gaur oso ongi momentuz ez, erasokor, beraiek igual pilotaka dana hausitzen die, eta gorrik defentsa lan hortara behartuta. Hortxa, 10 eta 8 markagailuan urdin. Sakea erdi-erdira. Anek, arro, erantzun. Luze, hoi, lehixo eman azpitik, erantzun Anek.
Kinu eta Olatzek. Luze, oso luze. Han hemen da, bote oleaz, erantzun ez, txapara jontzeio. Bai, Asko eta zeio. konfiantza handi daukeanek botibolean ez, askotan ikusten du. Baino, guaingoan gutxigatik hor txaparaino, eta urdine beraienan lanan serio eta indarra hundiz, dabilkie pilota amoitzen. Bai, galdutako gutxi ditu bat, beste, baina oso gutxi, egia esan galdutako gutxi dauke, daneare. Da partidu... Eta Natal ere aukera gabe, buruz gain pasatzen dioa, eta orduan, bueno, pues, erasorako aukera hundik ez, momentuz. Sakea gaine etorre zaio pelotak edoi maitei, baina sakau du, bazartu eta tanto azkenien. Bai, eta horre zeharka jotzen do pilota, eta, bueno, asmatzen nahi da ezkerpareta hortan sartzen, Eukin diton sakek anekongi eraman ditu, baina goengoan ere asmatu du ezkerpareta hortan sartzen. Azken pelotak edoi gora juntzaio sakeoi anei, 12 eta 8 markagailuan urdin aurretik. Bazartzen zaio Olatzi, Karri eta Natale sartukoa, atzera Sotamanaz erantzun maitek, dejada Arro Natalek, erantzun maitek, Anek aukera, Zabalea dejada, hor da Olatz. Eta hor jokaldi jaitea. Bai, horre, bi paretain naizun ikuste ez, aixe iritsi da, ongi iritsi da. Eta aurrekotan atea zaio ez, kontraerasoan jokaldi hoi, eta goaingoan ikuste Motxetxo aurre geldi zaio. motxeo eta gero bi pareta edo dejada bera ina izan dura. Obiek pentsatu eta orduan txarbaz bira. Batez. Alde indiola. Hortxe utxeite horrekin, 9. bikote gorreiek. Sakea Natale gurutzatuta, Ekarri Olatzek, bazartu, Ekarri Anek, eskauta oso atzea Olatzek, erdira, erantzun Anek, maite sartuko boleaz, eta hor... Bai, suerte hortan, txapa pare bat baditue bikote gorrik, eta aldea hortxe ez, goien edo behian izatek kartzen du alde txori, eta egie dena da, bueno, bizi da bilkila pilota bikote urdinek, azkenen gerri-gerrin jota da bilkie pilota, eta horrekin mineinez momentuz. Hortxe maite, sakeako. Sakea luze. Baztertzen, bai. Eta hor pixu hartzeu, Ekarri oso Anek, berrize ordu Anek, bazartu, zabaldu nahi eta dejada, galdu hor, maitek zabaldutako pelota horta, bertan oso ondo iritsi da, eta jokaldi iten hasi da. Eta... etzen autu txarra ez, gaine malitze Natalek ja hankapauso hori urruti eman azeuken. Etzun esperokore hori itea, eta etzen autu txarra. Baina sakekin nahi da oso ongi, saketik dominatzen hasten da maite bera, eta gaur saketik mine iten. Hortxa, Natale, sakera erasku bizirantzungo jo, gaine etorre zaio, baina erantzun ondatzek. Ezkerrez hor erasoan hasi da, baina ni guztu baino gehixu sartu zaio paretan. Dudere, igual azken momentun ez, txokoan edo Zabalen, utzi, ez dakit txokorako idea etzen, maite ikusi doia aurreko pausoa Zabalea eman azula, eta nik uste azken momentun txokoan ustea joan dela. Hortxe, useite horrekin, 14. bikote urdinentzako, 14 eta 10, maite sakera, lehen bezala, hortxe gurutzatuta, eskubiz erantzun Anek, maitek Zabalea naita, eta Zabalegi. Bai, biopari nahiko jarraien ez, azkenen. Bat eta bi, bai Natalek eta bai maitek. Bai, Zabalek horrekin, bueno, egida, moitzea gustatzen zaiola maitei ez zitu normalen bi pilota toki berea botatzen, hortan pilotari da, saiatzen da zuloak bilatzen, baino Zabaleko arrastoare hortako dago eta goingoan ez da asmatu. Hortxe
Natale, sakera, sakea. Erdi-erdira, azpitik eman da bikain erantzun Olatzek. Airez. Maitek zabaldu, horre jokaldi egitea jonda eta utxeite batzuk oantxe ikustera egia, batak eta bestiek. Hiru bat txapare badito jarraien, bikote gorrik erdialde pare hontan, justo hurbiltzea lortzen duenen, txapa horren soinua itu du, eta bueno, horrek beti arnasa kontrarioa eta beraientzat gorrintzat, sorte txarra. Hortxe, etenaldi askatu du bikote gorriak. Bai, beti lona horrei beti otengan hortan, oixe, zentimetro txoi gora, azkenen. Hor gora, bai, oso estu da bilkie pilota, txapa gainen eta txapa desente entzuten goengoan. Baina txedena, bueno, biskoat taktika aldetik ez, taktikoa esango nuke, bai. Eiten nahi eta hortxe piskat. Elkarri animatuz, piskat, nik uste bikote urdine beren ongia idela eta horrei eusteko autue edo autuz itzeiten nahiko diela eta gorrik urdin berez, bueno, hoxe, utxegite geixiokin, egia da defentsalan aitea geixio eokitzu zaioala, baino igual, bueno, utxegite geixio pilatu dituela bukara hontan txapa batzuk diela medio, naiz eta maiteke hortarten bi oparitxoiz euki ez, mandizkionak baino. Bai, alkarra ondo ulertzen nahi dieta ikustea. Bai, ezkenen lautantoko aldea bakarrik da markagaiune, ez da, era akiorra guantxe igual atxede honen bueltan izan daiteke gakoa, ez, urdineke markagaiun alde iteko eta gorrik berriz partidun sartu alizateko. Lautanton aldia momentuz, bikote urdinen alde eta sakea Maitek. Luze, erantzunanek, Maite hor da berriz, atzera. Olatzek eskatuta, atzera, azpitik, bina artea. Hanek, luze. Olatzek, pelotaka da, eharra eta atzeratu. Arro, erantzunanek, beste aukera batan, Olatzek, bina artea, erantzun. Eta hor, sorte pixkatekin ez. Sorte askokin, bai. Bina artea bota du pelotaka da hoi Olatzek. Natale atzaka etorrita launtzea. Eta hor, birika jau da, txapa gainea. Eta Maite oso urrutik heldu zaio. Bai, hoxen itzen gatzen zingote zuen pelotakin edo nire burura etorri zaitez pelota berdinekin seitukote zuen edo aldatu ez. Ez dakite, bueno, hanek ongi sartzen zuen esku, baina Natale aukera gutxikin, urdinek eroso, eta guain bai berriz aurreko pilota ateatzea eraki duela, eta ikusko ze maitzen baten dion horrek pikote gorriri. Aire, sartu da Maite. Eta horre erasua nahi da, bizkatez, horre utxeite batzuk pilatzen Natale, ezin asmatuz dabil. Bai, ez dakit, guain pelotaldaketa bazen, eta, karo, aurreko pelotakin ez zer ikusik, eta nik uste ezberdin joan dela ez, pilota horrei ematea, baina bai, erasuan utxegite batzuk pilatzen guain, azken aldi honetan, eta tartea hortantxe dau. Sakea, arro, erantzun, onanek, ezkerrez, Olatzek, ekarri, Zabalea berriz, Zabaleako biden jarri du hor anek, txokotik Zabalea, hiru bat baditu botata, eta haure, txapara juntzaio, beste utxeite bat. Bai, hortxe ez, nik uste geixio barkatzen nahi diela, ez diek gaizki botatako jokaldik, eta gainen badie bat anto izatekoak izan ditezke, baino txaparekin asarre daude gaurkoan, bikote gorri asarre, eta... Bai, erasuen asmoa ezin da hortxe ikusten. Urdine berriz, beraina, utxegite gutxixiokin ite meintzat. Eite hoenakin minge joinez, bai. Olatzek, atzera. Maite, atzera etorreta lagundu. Atzera anek, pelotaka dauna, eskubiz jarrita Olatzek, jantzun. Ezkerrez, airez,
Maitek, Natalek bildu goi, eskatu dio, eta justu. Gure ez usten harrapatu gatxo, ez? Hori sare, zinon. Bai, horre. Eskerrak olatze ernetze honez, azkenen ikusten denak engainatu jola eta hor olatz oso ernegi esan. Natalek, atzera. Aukera Natalek, utzi dejada, hor da Maitek eta atzera. Motibolea zanek, bina artea ekarri Maitek. Aukera hanek, dejada Zabalea, beste dejada Maitek eta hor... epaileak esku altxadu. Esku altxadu, kanpoan izango zen orduan. Nik bigarren... Ez du egusten, beha justu hortxe parien daukau. Zabaleko arrastuen eta... Hemendik ez da hoi harritzeik ez, Maitek... Harridura arpegi haundie jarri do, egia esan, berak, nahiko gertu zeolako, Natal ere hortzen, Natalek karo, etzun kontrara esango, baino. Tantoa, korri esan du, 13 eta 17 Anek, atzera. Olatzek, luze. Berrez pilota berdinekin seitza erakidu. Anek, atzeraka, esku bizkartzeko moduan. Olatz, beste herriz, Anek, luze. Ja, arrogi, oen gontan. Gora, Olatzek. Pilota kada hona zen, ezker paretan bikain sartue, baino arrogi. Gehiegi arrotu do, eta hor txapatikora, arbi. Eta guain aurrekoa dejada horrekin, epaiek txartzat eman duen dejada horrekin, eta olatzen gora botatak honekin, Hortxe, berriz eiru tantora urbilduta bikote gorrie. Natalek, sakera, sake ona, airez. Erantzun dio Maitek, txapa baina moztuta bina arte, bai. Hoxe bertzun Natalek ez, hor pelotak da olako ehar batekin tanto bat lortzia konfiantza gutxixen barrakentzailean, da guain gontan. Bai hor, olatz berare betzen urruti ez, ikuste eskatzea falta izan zaiola, eskatu ezkeo aiatzeko moduko pilota zeuken, baina Maitek ja atzea pauso hori ine zeuken. Tantoa gorri, bi tantora urbilio zaizki bikote gorreia eta sakera Natale. Sake bazartutakoa, erantzun Alatzek. Natalek atzea. Olatzek, bina artea. Erantzun Natalek. Eskatu Olatzek. Moztu erantzun Anek, txapa baina guztazta, ekarri Maitek. Boleaz Natalek. Atzera Maitek. Zabalea, Anek, bildu Maitek, berriz Zabalea, Anek. Moztu Natalek, aire, ekarri Maitek. Eskerrez, atzera Anek, Olatzek, bildu. Kinu eta eman Olatzek. Bi atzelarik, tikitaka, atzera, aukera Maitek, moztu txosta erainet, ekarri Natalek, Olatzek, atzera. Anek, atzera, boteak, ez dio, eskasein dio, aukera Natalek, eta hor, boti nahi baino goluzizio botibolea sartu da azkenin, eta txapa, beste txapa bat. Bai, lau txapa kontatu ja ez, eta hoi gainen balie, hoxe, marka iunda hon diferentzi hoxe honen litzeke, eta sorte gabe dabil hor bikote gorria gaur txapakin. Bai. Eitxo. Hortxe bikote urdinentzako tantua azken hau, Maite, sakera, erdira,
Erantzun onanek, atzera Olatzek, Maite atzak etorreta atzera baztartuz Karrianek, bolea sartukoa, Anek zabaldu nahita hor txapa gainera Karri Maitek, pelota zaila ekarri hor Maitek adizion. Motxantxin Olatzi, eta iritsi da, aukera Natalek, botiekin ez dabil bate. Eta gero sorte puntu hori, azkenen urdinek, eramandare justukoak gainen izaten nahi die, ozta aiatutakoik, eta ozta aiatutakoik arerioan zatien pilota okerren adiez, bote okerra itzulika, eta Natalek hor, bi euki ditu segidan da, azkenen horrekin lortzen dena da aurrelari ernegatzea, azkenen pixko eta sarre aldi hortan sartzea, eta ez du bate launtzen horrek gaina. Da, deskonfiantza. Bai, da. Sake ardira, erantzun baztartuz Anek, aire sartu da, zabaldu, bildu Natalek eta hor, azkar, eman aizion Maitek agaso hor, gaina etorren zaila. Abiadurakin, horre hanka pausoa geldik zeuken, eta horre emanazion. Hortxe, Natalek lortutako tantotxo hori, 16garrena Gorrientzako, 16-19, tantoa Gorri eta sakea Natalentzako. Erantzun bikaina atzeratu Olatzek, Maite sartuko atzeratuta launtzea, atzera. Baztartutako Ikarrianek, Oleaz, baina ez utzi Olatzi. Zabaldu nahita, Ikarri eta atzeratu Anek. Ane, baztartutako Zabalea, Maite hor da, atzera. Ikarrianek. Zabalea nahita luze, Maitek ekarri Natalek aukera Maitek, erdira. Zabalen dejada, hor da Maite jasoz, beste dejada, arro, Natalek bipareta Olatzek, Zabalegi. Meritxu nor Maitek eramandu pilota ez, Anek dejada oso nahindo, eta azkenan kapausoa bikain inda dejada bikaine. Eta gero, Olatz ongi aiatu da, baino gaur ezin eutxiza bile horrez, aiatzen denen jokaldie nahien. Sondo hindu, antoko gau, baino gero, zan ditu beste pare bat bai. Bi pareta haure gehiagi, beste bat eukido, eta hortxe, berriz ze markagailue estu, mozioa, bitantoko aldea markagailun. Aurreko aztien esan berda, horoxe atzetik ibilizila, azkenien aurra pasatzere lortu zuen bikote Gorriak, nahiz dakio ezin izan zuen bikot partidua irabazi, bukera arte zaude txitzeko. Aukera Natalek aurrian, bipareta barruan da, Maite hor da, bildu Anek, Zabalera, nahita, Boleaz, erantzun Maitek, atzera Anek, hemen da, Olatzek ondo eutxi, Anek dejada txokuan. Ez dakit zeitea jundan hor Maite. Ez dakit, bai? Jokaldi ditea jundan, emate bakarrik ez du ematen jundan iken, ez dakit. Egia da azkeneko momentun gorputzeare indiola, horre ezkerpareta pixka jota gorputzea indiola. Eta kak jarrita zeuzken, baina ez eskun sartu. Eta berriz 18 eta 19, Gorrik esan duzuna, lehenko partidu neola bilik die. Eta bukaera arte sufritu beharra da. Hortxe bat, tanto bakarren aldiekin jarri die guain, bikote Gorria. Eta Nataren sakea. Sakea luze, Boleaz erantzun Maitek, hor da Natale berriz, atzera. Bazartutako pelota ekarri, Olatzek, Anek.
lagundu Maitek, Anek atzera. Olatzek, luze, oso luze. Olatzek eskatu jaitsi, txapa baina auzozta, Natalek ekarri, Maitek aukera, txoku emoztu, ekarri Natalek. Ezkerrez, aso zabaldu Natalek, Olatzek bikain. Ekarri, Anek ere, moztu Maitek, dejada Anek, baina hor da Maite atzera. Bolea, zerantzun Anek, Maitek atzera ezker horrekin, bolea Anek. Maitek ezkerrez, zabaldu Natale hor da. Moztu, gainea etortzea Maite ekarri, beste aukera bat Natalek, atzera luze, hor da ezkerrez, ekarri. Pelota zailan, Olatzek da txapara berrize. Natalei jokaldi eitea junda hor zabalea bota ditun. Ja, izango nuke lau bat baditula. Bai, hemen nik uste publiko guztik eskuk burura bota ditula denak landu nahi ginola. Horri gainen izan zedin, azkenen, oso tanto politia ikusi du, oso gilau pilotarik mezizun horrek goien izatea, bukaera eharra izan entzun, baina gaur egi esan txapakin, sarre. Ba, gustu hartu izango bikote urdinek tanto hau, azpaldien estutzen aidielako bikote gorreie, behaiek, sakea baztartuta, haure, asko baztartuta. Eta zenba balio dune, 21. Ikeragarri. Tantoa, sakez zuzena. Asko aida baztertzen, Momentu honetan asko balio zuen saki eta tantue. Bikote urdinentzako, eta hortxe, azken tantoan zai. Maiten eskutik azken sakia, eta bigarrenan bila, bikote urdine. Erantzunanek, Olatzek atzera, baztartu ingo zaio ez eskubiz erantzuteko munda. Bazartu Olatzi, ekarri Natale, atzera, baina motzo zabale, jokaldia Olatzek, hor da, ez, eta iritsi, hor, ematezun iritsi dela, baina hor, azkeneko pauso hortan, motzetxo geldu zaio, eta txapara guntzaio ere Anei, eta bigarrena bikote urdinentzako Mujika eta Ruiz de la Ramendi. Bai, zer esan ez. Asarre egongo dela gaur bikote gorri etxapakin ez. Okarrez banau bosei txapa haitu ditu markagaiun lautantoko aldea dao. Horrek nik uste baldintzatu dula ez. Pena hori eukiko da gaur bikote gorrik. Nik uste aldea hortan txeondu dela ez. Gorrik txapa hoik diela medio geixio utxegin duela eta urdinek berriz txukun xio harituz, gutxi xio utxeinez, tanto gehiago indituela erreskan, eta atzetik aurreako bideo indu erabat bikote gorrik guain, azken txampa hontan, baino merezita, bukaeran urdinentzat sufrituta badare bigarren puntue. Hogeita beta, 18 azkenien, bikote gorrite. Eta nik uste txapelketan emozio hori gaurre mantendu dela ez. Jendea oso gustora da partidu ikusten, partidu guztik ikusten, emozio hori badaolako kantxan, markagailuk estut dizte, jokona, tikitaka bizie, eta nik uste pilota zalentzat txapelketa politxe dila, eta gaur hoxe, irazlek pozik honen die, eta galtzaile berriz triste, baina aurki harrapatuko ditu zer duen gaur kontatzeko. Hoi da, eta urdinek pozez ikusteitzeu, azkenien motivazio puntu handile da, hasi zien hor dudakin azkenien nola moldako zien, baina ikustea, geota hobeto eta hor borrokako dauela. Eta, esan duen bezalak, lau tanton aldetxo hori, hemen ikustea, erasuen galdutako hietxitan daula aldie, bestela Mujikak